Gaur prestatzeko behar dugun platera da txangurro donostiarrerara, Bai? bakailua pilpilekin. Dana plater berean. Dena batean. Hasiko gea txangurrarekin? Hoixe. Bale. Txangurran behar ditugu osagaiak izango dira txangurro aragia. Bai? Hemen erosi dugu txangurro M1. Parte hau izaten du zabalagoa, arrautza gero eukitzeko. Arrak izaten du finagoa. Eta emearen aragia askoz ere finagoa eta zapore gehiagoa dauka, arrarena baino. Tipulina pixkat, porrua, gurina, olioa, tomate saltza pixkat, eta gatza berri zenezkeo gatza pixkat. Eta gero egingo dugu bakailua konfitatu olio pixka batekin, baratxuria, gindila pixka bat, ardo txuria eta perrexiakin. San Sebastian egunerako plater nagusienetariko bat izango dago. Bai, guk prestatutako gure menuan bai. Endabiziko gauza, egingo genuke txangurro aragia atea. Hori zaila da. Ni zaila egiten zait. Oso erraxa. Hemen dena aragia dakaba, hemen hori jaten da ere bai. Bai, eta hanketako aragiarek ateako genuke. Hasiko gea tipulina txikitzen. Bai? Bai tipulina eta bai porrua egingo dugu txiki-txiki. Urrengo pausoa? Bueno, tipularekin hasiko gea. Hoxe, jarri dugu olioa eta gurina pixkat. Bai? Gurinarekin? Bai, pixkat. Epeldu ondoren, tipula botako dugu. Bale. Eta tipularen ondoren, pasaiazu mesedez porrua. Pintxe. Hoxe. Ez dugu prese izan behar, zeren ondo potxatuta gehatu ezkeo, askoz ere goxoa. Bale, lasai, zenbat denbora gutxi gora bera. 3 ordu laurden igual, suabe, bai. Han utziko dugu eta bitartean zein dugu? Bitartean, jungo gea bakailua prestatzen. Jarri dugu olio pixkat, kazuela baten, pilpila egiteko eta hobe lurrezko kazuela bat. Bale. Temperatura ertaina baten, ez oso bero, ez dugu nahi frigitu, baizik pixkat konfitatzea. Eta egingo dugu olioan jarri. Baratxuria botako dugu, gindila pusketa bat jarriko dugu. Puntu emateko. Bai. Eta Inaxo, nola dakigu prest daukagula, bakailua? Ikusten dugu ja, laskak edo irekitzen ez diela. Bai. Eta ja, zen nahi zaio pixka baruko gelatina eta... Bale, orduan bai. Gehiegi egin aurretikan. Bale. Atako dugu, kenduko diogu baratxuria, kenduko diogu gindila punta ere. Epeldu dugu. Bai. Orain, olio gehienak kenduko diogu. Saltxe egiteko asmoako orain. Ikusten dugu hor, nola pixka gelatina eta, olioaz aparte. Bai. Saltxa xuri hoi gelatina da. Txura. Ardo txuria botako diogu pixka bat. Eta hasiko gineke... Triki, bueltaka. Bueltaka, saltxa egin arte. Gero hemen, badakizu, norberan truko txikiak edo, batzu izango dute koladore batekin, beste batuko dezakize, barriakin, denetatik entzun dugu eta denetatik ikusi dugu. Bakailua prest daukagu, eta bakarri faltako zitzaigun txangurroa bukatzea. Utsi dugula, klaro. Hoize, eta ja jateko modun. Jakiteko, hartu pixkat. Ez badu koroska egiten, perfecto. Koroska egiten baldin badu, beste 5-10 minutu utzi eta... Oso ondo. Eta orain dena nahaztu. Usain ederra. Eta botako diogu segidan tomate saltza pixkat. Banekienik. Prest nengoen hemen, tomatearekin. Laguntzaile bikaina hartu gaur. Eta orain ja bakarrik geratu zaigu platera osatzea. Venga, bagoaz, Gure platera prest daukagu, bakailo eta txangurra, baina honekin batera? Jarri dugu hemen tomatito bat, arroza txipiroi saltzarekin, txipiroiz beteta, eta idiazabalgazta pixka batekin, eta torrada bat, kafe helatuarekin. Egun honetarako menurik egokiena. Bai. Esango genuke. Norbait geratu baldin bada Gabonetan gozez, ja... San Sebastian egunean? Honekin ja osatzen dugu. Papo. Probatuko dugu, ez? Probatuko dugu, mesedez. Eta honein. Jesus Mareta goxi. Ze goxua. Zorionak. Zure laguntzarekin erraxa izan da. Oso, benetan.